Adiskideak egunon 2016 urteko hasieran gaudelakotz oino, txirita egiten dugun guztion izenean urte berri on bat opa dizuet. Hemen gaude Uzaritzen, Lapurdiko hiri nagusi oian. Hemen kokatzen baita Lota Jauregia zeinaka interpretzen duen Euskal Kultur erakundea. Instituto horrek bere 25. urte burua ospatu berri du. Mende laurden batez Euskal kulturaren zerbitzuko diardu. Deskubri dezagun bada, institutoa. Eramun, Pantsoa, mil esker beraz, txirritari ongi etorria emanik, zien etxean. Mil esker zueri. Jakin nahi nuke beraz, zer gaitik sortu zen Euskal Kultur erakundea, 25 urte iragan direlarik. Garaian, Eramun, dena egitekoa zen? Quebecen ari nintzen lanean, eta 1980 gazteago ginen. Eta alderdi Quebectarrak botere hartu zuen, eta haren lehen lana izan zen hizkuntza frantsesaren karta bozkatzea. Eta eskolerrirat etorri nintzelarik, ohartu nintzen hor. Hemen ere bazela halako gar bat, hor izan zen lehen euskararen jardunaldia. Hori finkatu zen behin betikotz, Parisen ukan giruen elkarrizketa bat, Aritxelar, Abeberri, Txominegi, Ramon Basok, gu edozierrak besapian joan ginen, Jacques Langen ministerizarat. Hor finkatu ziren, kasik behin betikoz, finkatu ziren, 3 edo 4 gauza. Bat, Euskal Kulturgintzak behar zuela bere erakunde berezia. Euskal Kultur erakundea izena hartu zuen. Bigarrena, herriko etxeak behar zirela elkarrekin bildu, mobilizatu. Hor, aipatu zen lehen aldikoz eta erabaki zen, Euskal Kultura sustengatzen zuen sindikata, Eskolerriko egunta 58 herriko etxeak bilduko zituena. Gero, bere baliabideak. Estatutik, eskualdetik, departamentutik eta herriko etxetarik behar zen dirua bildu. Hala, eta hortik goiti, hori ondoko urtean egin zen, eta hortik goiti Txomineginekin lehenekin eta Pantxo Etxegoenekin gero abiatu zen gure afera. Ze historia ederra ez da, eta gaur egun 25 urte iragan direlarik, hemen zirezte, eta euskal kultura ja garatu da, edatu da. Urte guzti hauetan, erdietsi den euskal kulturaren edatzearen adibide bat dugu, 2010an Baionako Herriko Etxea eta institutuaren artean izenpetu hitzarmena. Baionan, musikapestan euskal artistek parte ardezaten. Pentsatzen dut orain, Euskal Kultur erakundea, heldu girela, 20 urte ditugu, heldutasun batetarat. Eta ez girela gehiago haur edo baizu eskale bat ezala, baina egiazki parteide bat. Batek baino gehiago pentsalezak, zergaitik orain baizik ez den sinatu hitzarmena. Ça veut dire qu'une barrière psychologique a vraisemblablement été franchie et qu'aujourd'hui, on peut se féliciter d'avoir une politique en faveur de la culture basque. Astapenean ere eskualarena zuen esku baitzegoen, berdin gehiegi galde egiten zitzaizuen. Dudarik gabe, zeren hastapen hartan bereziki toponimia alogean, ondare alogean, lan haundia eraman gindura eta erranduta bezala itzulpen gintza alogean, hasi ginen, adibidez, anitz itzulpen teknikoren egiten, eta ordean hor bazen ere hiztegi berri bat ere asmatzeko, adibidez, herriko etxek galde egiten zaukuten, lan bat egitea, egun pozgarria da ikustea eskuarari buruz politika publiko bat badela, eta guk hola gehiago lan egiten aldugu kulturgintzan, biak lotia bari madira ere biztan dena,
Baina, ene ustez, bakotxa bere aloga, eta ene ustez, biak, bai eskuaran erakunde publikoa eta eskual kultur erakundea, uste dut osagarri giren gaur egun, puskat eskual gintzaren alor horietan. Diktaketa aipatu nahi nuke. Hau da, Frantzian bada Bernard Pivot, famatua, badugu hemen Euskal Herrian gure Bernard Pivot, eta zuzaitugu beraz, zenen eta jendea sufriarazten baituzue, ere, ekaeko lagunok, diktaketa antolatuz guk, bat segitu genuen, garaian, Baionan, unibertsitatean, ospatu nolabait egin zen diktaketa, ikus dezagun orduan egin genuen erreportaia. Ohartu ginen, dantza hark, historio bat kontatzen zuela. Aurtengo euskal diktaketaren gaia dantza izan da. 3 taldetan sailkatua, maila ezberdinek egokitua. Gazteak, euskaldun trebeak eta euskera ikasten ari direnak. Aski erresa da eskolaz idaztea, zenta askatzen bezala idazten da, baina gero marratxoak eta gero detaile txiki batzuk hor. Adibidez hor bazen makiatzen eta makiatzen ez genikien sobera nola idatzi behar zen. Eta azken filan bi ele behar ziren, hori aski zaila zen, gero orokorki frantzesa baino asko zerresagoa da, aitortu behar da. Eta zergaitik horrela, larun bat goiz batez, sufritu nahi. Zakitola test pertsonal bat, gai giren olako... ez dut deus niz hor irabazteko edo zer, baina ikusiko hola. Irabazleak izan ziren alere, orotarat, 60 bat lagunek izena eman zuten, 7. hitzaditza deitu diktaketan lehiatzeko. Helduen eskualduntzean, diharduen aeka eta euskal kultura erakundearen eskutik. Pontsoa, ikusi dugu diktaketa, orduan zinez euskerak duen importantzia euskal kultur erakundearentzat noski. Baina jakin nahi nuke, eta barkatu galdera, zer da beraz euskal kultura? Euskeraz egiten dena edo terreno honetan, eremu honetan, berdin gazteleraz, frantsesez? Biziki galdera simplea. Azkenean uste dut bakotxa baduen bere definizioa, eta azkenean kultura norberak bere baitan bizitzen du, eta sortzen du ere bestekilan. Ordean, biztan dena, hori eganetan, ni pentsatzen dut, dudarik gabe eskual kulturaren jajoina eskuara dela, eta beraz guk biztan dena sustengatzen dugu eskuaraz egiten diren gauzak. Eskual herria anitza da, eta badira eskualdunak, eskualdunak ez direnak eta hola, eta edozein kultura bezala, eskual kultura ere partikatzeko egina da, ez da bakarrik bizitzen al. Beste kulturekin bizi behar du, eta kurutzatu behar du. Hartzen bat dira, edo portugesak, edo arabiakak, edo hola kostaldean bestia beste, horiek ere beren kultura ekartzen dute berekin. Eta horien ganik ere badugu anitz ikasteko. Prezeski, euskal kultur erakundeak 11 proposamen badu urtean zehar eta elkarteak ere laguntzen ditu, baina ez bakarrik. Ez, biztan dena gure egin beharretan da elkarten laguntzea, eskual kulturaren alde ari diren elkarten laguntzea, baditugu 150 bat elkartekide eskual kultur erakundean, azken urte hauetan garatu ditugu ere gure ekintza propioak. Eta horietan biztan dena aipatu behar da, adibidez kantuketan, batek mila, edo 20 izeneko programa batzu, eta etxemplu bat hartzeko eman dezagun kantuketanekin abiatu beginen 2000 urtean, hor, hainbat gauza egin gintuen, erakusketak egin gintuen, formakuntzak eskual kantuari buruz, baina ere kulturak trukaketak. Eta adibidez, Europa ekialdetik hainbat talde etorri ziren hunat, Georgiakoak, Uzbekistanekoak, Romaniakoak adibidez, eta eskual artistak ere joan ziren harat. Eta zinez trukaketa ederrak izan dira. Eta beste oroitzapen handi bat badut ere, hemen gomitatu ginduen Sylvain Luc eta bera, biztan dena, Baionako gitarista handi bat dugu, munduan gaindi ibiliki dena gaur egun, eta antolatu ginduen berarekin topaketa bat. Aux accords subtils de la guitare de Sylvain Luc répondent les percussions de l'Iranien Keivan Shemirani et la voix bouleversante du Congolais Lokwa Kanza. C'est ainsi que le jazzman bayonnais conçoit les ballades musicales et au bout du chemin, il y a la rencontre avec l'autre, qu'il soit jazz, folk, world. Je profite aussi du fait d'avoir côtoyé des grands du jazz pour
je sais pas, mêler l'harmonie aussi à tout ça. Je crois que ce sont des mondes différents comme ça qui se côtoient. Et autant les faire coexister, ça ne peut qu'amener un plus. Et c'est vrai que je me sers pas mal de la musique basque au départ, mais afin de la faire voyager. Voilà, c'est ça le but. Et demain, avec l'Institut culturel basque, Sylvain vous invite à un voyage vers l'Afrique et l'Orient, avec comme port d'attache son Pays basque, grâce à Madi Oyenart et Kepa Junkera. Uztaritzetik Angeluko mediatekarat jauzi bat egin du Txiritak, izan ere Euskal Kultur erakundeak hemen hainbat jarduera antolatzen baitu hemengo arduradunekin. Maia Etxandi, mil esker gurekin juntaturik, zu zaitugu EKN beraz bitartekaritza kulturalaz arduratzen dena, jakin nahi nuke zer den mediazioaren lan hori? Mediazioa, arartekolaritza edo bitartekaritza jaiten duzuna, da azkenean publikoa kulturarekin edo artearekin lotzea. Beraz, publiko ezberdinak kondutan hartuz, izan daitezen aurrak, publiko biziki zabala dena, izan daitezen adinekoak, edo hemengo jendea Euskal Herrian bizi eta zitua izan dena, edo ere kanpotik heldu den jendea euskal kulturarekin lotzea. Eta hor, mediateka batean gira, beraz hemen konkretuki kasua da, euskal kultura eta euskal literaturarekin lotzea mediatekako publikoak eta langileak. Da zinez, publiko guzientzat euskal kultura eskuragarri bilakatzea. Orduan, Gorin Zifer, mil esker hemen gaudelako zure etxean, jakin nahi nuke zerk ekartzen dautzun beraz ekaek, eta baita ere, badut uste, zuek ere, hemengotarrek, zerbait ere eskatzen diozula Euskal Kultur erakundeari. C'est un très très joli partenariat. La bibliothèque est un outil de diffusion culturelle généraliste et même si elle est moins spécialisée que ses voisines de Bayonne et de Biarritz, possède néanmoins des fonds de documents en langue basque, notamment constitués avec le soutien de l'Office public de la langue basque. Donc notre rôle c'est de les diffuser au plus large public possible et on s'appuie en cela sur l'expertise de l'Institut culturel basque. Angelu da ere, kultur gaskoin duen iria, badira bertzak ere, frantzesan dudarik ez, arabea, portugesa, espainola, hots babel bat da Angelu Euskal Herria den bezala ikuste. Comme vous l'avez souligné, c'est ce que nous aimons faire en croisant complètement les cultures et c'est également en ce sens que nous soutient l'Institut culturel basque dans son ouverture à être traversé par d'autres cultures et notamment, vous l'avez dit, la culture gasconne. On a proposé il y a un an et demi, une résonance entre ces deux langues, entre des musiciens gascons et des berchoularies. Et le public est assez friand de ce genre de croisement, chacun se retrouvant dans ses traces et ses résonances régionales. Orduan, mil esker, zen eta garaian ere xantza izan genuen, filmatu bai genuen, aipatu duzun oraintxe elkarraldi hori, uztartze eder hori, kaskoin eta euskal kulturaren artean, berriz ere entzun ditzagun, euskaldun bertsolariak eta kantari kaskoinak. Iztabakonu apala jarri, bidate gaur da bestelan. Itzireki ez deitu Angeluko hitzaren festibala, kaskoinera eta eskuararenak elkartu zituen atzo Kintau gelako plazan. Ezkontza emankorra. Kasundenak gainditu eta kanta dezagun horrela. Erakusteko kulturak ere nahasten aldirela. Bertsua eman behar delarik musikan beste nunbait sartzen gira, beste ur batzuetan hasten gira igeri, eta batzutan pixkat beldur sensazioa ere badugu hastapenean, baina behin bertsu bat edo lehen puntuak pixkat lerratzen direlarik musikaren gainean, gero ja lasaitasun handiagoarekin jarduten gira, ez?
Kaskoineko doinuak eskaini zituzten Luzik eta Simonek, branlia bezala, eskualerian ere dantzatzen dena. Ondare partekatua. É verdade que havem de causa em comum para os bascos. Voilà, e assunto que lengo que era diferente après que havem de causa a partager, que havem ritmos a partager, danças, etc. O que de dar o não pas dançar aqui, mas bom. Voilà, que será tanho copo. Eta minez kerdiot biot zezadio eta adisa. Segitzen dugu beraz gure bilbidea Lota jauregian eta orain Frankek bat egiten du gurekin, mila esker ere gurekin juntaturik. Egitasmo edo proiektuen arduraduna zaitugu. Zer da beraz zure lana, Frank? Ikusgarri gintza arloan ari naiz. Ikusgarri gintza aipatzen larik dira arte eszenikoak, musika, aur antzerkia edo dantza alor horiek. Lurraldeko karteetatik hainbat proiektu, eta nire lana da proiektu horien segitzea, bultzatzea eta laguntzea. Eta baita ere, ekeredaldetik guk pizten ditugu proiektu batzuk, deialdi batzuk edaturik, eta bai elkarteen eragileekin eta bai lurraldeko kultur egituren eragileekin, lan bat eraman behar da sorkuntza horiek aintzina eramaiteko. Sorkuntza horiek, biztan dena, euskal kulturarekin lotura bat dutelarik aldi oro eta hizkuntzarekin ere batez ere. Eta baita ere, zineaz, arduratzen zira? Egoaldean euskal zinea ari da gero eta gehiago handitzen. Ekoizpenak badira hauai euskarazkoak urtero 2 edo 3. Hor, Baionako Atalant zinearekin ari gira banaketa lan bat eramaiten, filma batzun erakusteko, eta hor berriki eta ikuslegoarentzat aukera paregabea izanen da euskal zinearen azken usta horren jastatzeko. Eta hain zuzen ere, 2015ko larrazkenean proposatu zuen EKAek eta zure eskutik beraz, baita ere ziklo bat, euskal zinearen ziklo bat. Orduan, Andi Irozbeherrek egin zuen lan bat, ikus dezagun, egin zuen erreportaia. Well, what is a basque? All we know for sure is what a basque is not. Duela 60 urte, Orson Welles filma egile ospetsuak Euskal Herrian pausatu zuen bere kamara Paradisua atseman zuela pentsaturik. Euskaldunen ohidurak dokumental batean agertarazi zituen 50. hamarkadako berze filma bat, Le Curé Basque de Gressiet. Alors, quelles sont les danses que vous autorisez? Fandango. Filma hau eta bertze hainbat deskubritzerat gomitatzen gaitu Xele Basque deitu dokumental zikloak. Lumière anaietatik hasita, gaur arte, filma egileek betidanik Euskal Herria filmatu baitute. Kanpokoak dira, guziak, baina bakoitzak bere begiradarekin. Eta hori da interesantia, programan osoan ikustea nola bizitari hauek etorri dira, baina bakoitzak bere ikuspuntu desberdintasunarekin. Baina noski kultura ez da bakarrik entzuten, ikusten, erakusten dena. Bada lan askozaz izkutuagoa, eta hau da, zuk eramaten duzuna ere bai, sensibilizazio lana eramanez, oaintxe ikusi dugun bezalaxe, Angeluko mediatekan, baina Euskal Herrian gaindi ibiltzen baitzera hori buruz. Zer da, beraz, hori? Liburutegietan edo mediateketan batituzte euskal fontsak, euskal fondoak, dokumentuak, liburuak, musika, DVD-ak, eta jakin behar dute liburutegietan heldu diren jendean aholkuratzen, beraz, aholkuen ekartzeko euskal kultura ezagutu behar dute, eta gure ekarpena, Baionako mediatekarekin, bilketa sariarekin, baina baita ere departamenduarekin da, justuki sensibilizazio egun batzuan antolatzea, euskal kulturaren ezagutarazteko, beraz, nahiko orokorrak izaiten aldira gaiak, euskal musikaren historioa, adibidez, edo bere situagoa, euskal prentsaren historioa, 20 eta 21.
mendeetan. Azken 2 urteetan, xantza eta aukera ukan dugu Donostiako Koldo Mitxelena kulturuneko liburutegia bisitatzeko, baita ere aur liburutegia, baita Donostin Erriko etxeak kudeatzen duen aur liburutegi sare bat, biziki importantea. Edo adibidez, iaz, joan ginen Azkuna zentrora, Bilbora, lehen Alondiga zentroa deitzen zena. Beraz dira, elkar aberaste nunbaiten sedeak ere, eta beraz, hasten gira duela urte batzu harreman hauek gerozta gehiago indartzen. Baionan aurkitzen gira, antzokian, eta eskertu nahi nuke Dominik Burkoa, zeinek zabalu dizkigun antzokiaren ateak. Badu bultia bat Euskal Kultur Erakundeak eta Akitania Egoko eszenatoki nazionalak lan aman komuna eramaten duzutela. Zerk bultzatu zaitue horren egiterat? Guetako biztan dena garantzitsua da, zeren horako toki miresgarri batian eskual kulturak behar du izan, eta horrek emaiten du ere parada, publiko berriak onkitzeko. Oarzeniz, joanako eta gehiago jende badela, eskual antzerkia ikustera detortzen da, gero indar berezi bat egiten dugu hemengo publikoaren zat, parte batentzat zeurik bapateko itzulpen bat edo azpititulazio bat egiteko, eta horrek emaiten du parada ere publiko oraino handiago baten hunkitzeko. Pour nous, c'est un partenariat gagnant-gagnant, absolument, et c'est très riche, et nous partageons ensemble des projets que nous mettons en place ensemble. Alors la scène nationale dispose de lieux, d'équipes techniques qui peuvent se dévouer à ces projets-là, et donc l'Institut culturel est une force de proposition très importante, et on peut partager tant au niveau de la création que de la diffusion artistique. Je pense par exemple à un projet la saison prochaine avec Pierre-Paul Berseitz qui fera appel aussi à l'orchestre régional avec une composition, enfin des arrangements qui seront écrits pour l'occasion sur des chansons de Pierre-Paul Berseitz par Joël Mera. Enfin voilà des choses qu'on peut faire ensemble, qu'on ne ferait peut-être pas naturellement si on était seul, et donc c'est un enrichissement mutuel assurément. C'est très rare que une scène nationale, je crois qu'on est les seuls, sur le Languedoc, je ne connais aucune scène nationale, il y en a plusieurs, qui s'occupent de culture occitane. Alors que, bon, il nous paraît tout à fait naturel ici que la culture basque puisse entrer dans le cadre de nos programmations. Orain dela urte bat edo bi, hemen egon zen Txantxaka antzerki taldea. Hemen, Baionako antzokian, egonaldi bat, resistentzi bat. Guk segitu genuen errepetuzio bat, ikus dezagun orduan egin genuen erreportaia. Eskusoinu jolearen semeak estatu batuetarat ies egin duen eta kide damutu baten historia kontatzen du. Ospitalean dagoela bere lagun oberenak bisitatzen du. Protagonisten ibilbidean badago Jon Etorriko bidai bat, hau da, borroka armatuaren lilura 60. hamarkadan sentitzen dutenak, eta haiek, personaje hauek, Franco hil eta gutxira galtzen dute, edo historio konkretu minuskulas letra txikiaz idatzitako historio bat kontatzen dugu. Patxotelierik Bernardo Atxagaren novela famatua taularatu du. Historia zinezunkigarria, Euskadin biziden bake prozesuaren kontekstuan. Zuek, kultur erakundean, laguntzen dituzu ere, kimu berriak, 3 soinu taldearen azken diska, zinez sustatu duzi ere bai. Nola gertatzen da hori? Bat-batean, bihotz similko bat baduzi eta ordean laguntzen duzi? Anitz aipatu dugu biztana, 25 urte pasatu dira, Eskol Kultur Erakundeak ospatu ditu 25 urte, baina biztan dena baditugu erronka handiak oraino eramaiteko, eta bereziki enetako erronka nagusia dira gazteak. Mil esker beraz, Agorila argitaletxeak erraztu dauku bideoklipa, oain ikusiko duguna. Dominik, zinez eskertzen zaitut berriz ere, gurekin izanik, Pantsoa noski baita ere, hola, bukatzen da gaurko txirta, baina kantatuko du segidan gure maskotak. Berriz ere, juntatuko gira, hemendik 3 iganderen burian, anartean
ongi bizi izan hutsa, aio. Dena hasten da egun batez pindar batekin. Simiko bat, pinpida bat, seinalea da. Orain gaztea zira eta ohartzen zira. Pentsatzen duzu ez zaizula deus gertatuko. Denak gazteak izan gira eta behar dugu egon. Gaztetasunak ez du begirunea trabatzen. Ez du adinik eta gure baitan egon behar du. Suartasuna behar dugu aintzinatzeko. L'occitan, il y a ceux qui le parlent. Festival Aubergine au Blanc.